Lanpostu bat eskatzerako orduan, hizkuntzak jakitea beti balioagarria da. Are gehiago lanaren zonaldean hitz egiten den hizkuntza bat baldin bada. Hala ere batzuetan ez da balorazio hori ematen edota ongi zehazten, eta horri buruz arituko gara gaur. Izan ere, bi udaletako ordenantzei buruz hitz egingo dugu. Ez da, hala? Bai, Burlatakoa eta Zizur Nagusiko udalarena, bai. Bueno, arratsaldeon Joseba eta ongetorri. Ongetorri zuri, bueno. Bai. Orduan, konta iguzu, zer da gertatzen ari dena Burlata eta Zizurrekin, Burlatarekin hasiko gara adibidez? Bueno, Burlatan erabaki dute Euskaren ordenantza aldatzea. Ez dakit zergatik erabaki duten hori, nahiko ordenantza ona zen, beti hobe daiteke, eta hobetu dute zenbait aspektutan, adibidez elebitasuna zabaldu dute, hori hirugarren enpresek edo zerbitzu publikoak betetzen badituzte, aplikagarri izango da ordenantza, baina aprobetxatu dute aldaketa murrizketa egiteko, eta orain baloratuko dute gutxiago euskara. Lehen gutxienezuneko 5 puntuatu behar zuten, eta jendearekin harremana baldin bazuen lanpostuak 10%, eta orain kendu dute artikulu hori, eta besterik gabe jarri dute puntuatuko dela, eta kitxo. Ez dute zehaztu zenbat? Orain ez dago zehaztuta. Eta orduan horrek zalantzan jartzen du hori zenolako balorazioa emango zaion euskarari? Bueno, artikulu hori aspalditi dago, ordenantza onartu zenetik, hamarkada bat baino gehiago, mantendu da, batzutan horrezegatik jarri dira rekurtsoak, udala behartuta egon da horrela egitera, txinezuneko 5, eta kendu badute hori egin nahi ez dutelako. Ondorio okerra izango da, noski. Ze ondorioak ekar dezake honek? Gutxiago puntatuko dutela euskara, argi eta garbi. Eta gero hori, hau nik pentsatzen dut, ere eskainitako zerbitzuan edo lana ez dakit. Azkenean euskara ez duten ez dakit. Bai, ondorio ezberdinak ekar dezakela horrek. Baina batez ere euskararen normalizazioan. Bueno, euskararen normalizazioan edo euskararen ordenantza aplikatzeko beharrezkoa dira langileak. Eta, alde batetik hizkun profila zuden, bestetik euskararen balorazioa, eta hemendik aurrera hutsune gehiago izango dira. Uneko 5arekin, nahiko bideragarria zen langile euskaldunak hartzea, orain gutxiago eta beraz ondorioak izango dira. Bai, eta ere eskainitako zerbitzuan. Pentsatu behar da, eremu mistoan euskara ez dela lan hizkuntza, zerbitzu hizkuntza gehien bat, eta ondorio izango da horretan. Baina hala ere errekurtsoak aurkeztu daitezke? Aurkez zitezken lehen. Neko 5 baino gutxiago puntuatu ezkero, errekurtsoa aurkez ziteken. Jendearekin harremana baldin bazuen lanpostuak, neko 10 baino gutxiago puntuatu ezkero ere bai, baina zaila zen irabaztea. Beti egiten dira interpretazio murriztaileak, baina uneko 5 lortzen zen, mendik aurrera, uneko 0,1 puntuatuta, ezin da errekurtso hori jarri. Eta aldaketaren asmoa hori da, errekurtsoa galaraztea. Eta, Zizurren kasuan adibidez, hor ere ongi zehazten da irizpideak, baina gertatzen dena ez zela bete, ez azkenengo deialdian? Ongi irizpidea, orain Burlatan jarri dutena, zegoen eta dago Zizurren. Zizurren ez dago ezer zehaztuta bakarri puntuatuko dela euskara, ez? Baina ze gertatu da, ez dutela puntuatu deialdi batean, eta gainera hori zen administrazio ofizialen deialdia. Otsailean izan zena. Orain dela gutxi. Eta suposatzen da, jendearekin daudena batez ere administrazio ofiziala direla, ez? Eta hala ere, haie pentsatzen dute, lanpostu batzutan badago hizkun profila. Kitxo, nahiko da, gainontzekoetan ez dugu puntuatuko. Baina ordenantzak agintzen du puntuatzeko. Ez zuten puntuatu, jarri zen elegitea, eta Nafarroko administrazio auzitegiak erabaki zuen ongi zegoela. Orduan babesa izan zuen alde horretatik. Hor, badago beste artikulu bat erraten duena,
jende atenditzeko puntuatuko dela euskara, eta haiek erran zuten, bueno, talka daude bi artikulu hauetan. Batean jartzen du guztietan puntuatuko dela. Bestean, bakarri jendearekin harreman zuzena duten lanpostuetan. Orduan, interpretazio murriztailea egingo du. Eta gainera, Ministerio Ofizialen deialdia zen, eta gainera kasu honetan erabakitzen dugu ez dela puntuatu behar. Kitxo, horrela jokatzen dute. Nafarroako Administrazio-Auzitegian ez da inarraroa. Upeneko jendea dago kasu askotan, eta upeneko jendeak ez du inoiz utzik egiten, beti euskaren aurka. Arraroa da, aldaketaren aldeko udal batek horrelako gauza egitea, baina gertatu da. Bai, eta gainera hauteskundetatik gertu. Haiek pentsatzen dute, gehiegi zabaltzen badute euskararen bidea, agian galduko dituztela hauteskundeak. Eta horren beldur dira, eta beti horren beldurrez ari dira, ez? Baina azkenengoak irabazi egin dute eta aldaketa iragartzen zuten. Baina nolabai kontzientzia ez dute ongi mamitu eta beti beldur dira euskararekin. Eta nolabai mugimendu euskaltzailea presioa egin behar du, ideia hori aldatzeko, bestela jai daukagu. Hori da, orain hori zuen aldetik ikusten ari da, hori insalatzen ari duzue administrazio zuen taldetik eta azkenean, ordenantzak ez betetzearena hau ez da berria, hau askotan ikusten da. Errekurtso gure taldeak jarri ditu errekurtso pilo bat, azkeneko hamarkadan eta lehenago ere, hori nahiko ohikoa da ordenantzak ez betetzea. Batzutan ere bai, betetzen da, beste askotan ez. Eta euskarari dagokionez, zer da ohikoena edo kasu konkretuak daude solte? Batzutan bai, batzutan ez, ezakit. Badago tendentzia bat edo? Aztertzen ari gara orain eremu mistoa ez, eremu euskalduna beste mundua da, eta eremu euskalduna ere bai. Eremu euskaldunean, nahiko ordenantza ona daude, udale kontsentsa dute, gehienetan eskatzen dute euskara, eremu euskaldunean justu alderantziz, ez dago ordenantzarik, ez dut euskara puntuatzen eta ez dut eskatzen. Eremu mistoan, batzutan ordenantzak onak dira, beste batzutan ez hainonak, hainonak ez direnean, euskaren aurka egin dezakete ordenantza beteta. Eta onak direnean, batzutan gertatzen da ez direla betetzen. Hori da egoera. Eta zuek egiten duzuena, zuen taldetik da hori salatu, idazkiak egin horren inguruan? Bai, eta aukera dagoenean errekurtso jarri ere bai. Batzutan errekurtso jartzeko behar da herriko batek sinatzea, bilatzen dugu pertsona bat, eta sinatzen du, eta horrela ez dago problemarik. Eta emaitza onak lortu izan dira horren bidez? Beti daude interpretazio murriztaileak. Beti epaien aldetik, Nafarroako Administrazio-Auzitegia ez da epaien organo bat, da Nafarroako Gobernuaren organo bat. Baina beti interpretazio murriztaileak. Irabazteko behar da, arau oso zehatza eta orduan aukeraren bat badago. Baina interpretazioak baldin badaude, beti galtzen da. Hau ikusita, ezin dugu etorkizuna asmatu, baina ze uste duzu lehen ondori buruz pixka bat hitz egin dugu, baina kasu hauetan adibidez, azkenengoa babesa izan du auzitegitik, Nafarroako administrazio auzitegitik, baina ez dakit, ze nolako norabidea izan dezake zuen ustetan ikusi dituzuen kasu guztiak ikusita zonalde mistoan euskararen egoera? Zona mistoan batzutan, jendaurreko lanpostu batzutan eskatzen da euskara gutxitan, eta normalean euskaldun joaten gara administraziora eta egiten dugu erderaz, gehienetan. Eta borondaterik ez dagoenez hori aldatzeko, ez dagoelako, segituko dugu horrela. Eta kasualitatez topatzen dugu euskaldun bat, egingo dugu euskeraz, ez dela ez. Aurreikusitakoa ez da nahiko, eta hemendik aurrera ematen du berdin segituko dugula. Bai, azkenean beti lehendabiziko hitza erderaz zuzenean hitz egiten dugu gazteleraz. Espainia zergatik, badakigulako aukera handia dudela erdun bat topatzeko. Eta hemendik aurrera hala izango da. Ez da aldatuko. Ez dute aldatzeko asmorik.
Baina hori azkenean ere gizartearen arazo bat da, ez da, guk gara lehenak garai baterakoan hitz egiten dugunak gazteleraz. Ja, baina hori da, baina zergatik ez daude langilea prestatuta. Hori erabaki politiko baten ondorioz. Aukeratzen dituzte horrela, eta badakigu, eta orduan moldatzen gara horretara. Borobil bat, ez? Zirkulu bat. Eta hori, orduan aldaketa politikatik etorri behar da. Bueno, bai, eta politikatik etorriko da aldaketa euskaltzaleok presio egiten badugu. Dena da, bai, beti da borobila, ez? Bueno, momentuz gauzak honela ditugu, eta hauteskundeak hor gertu ditugu ere? Hauteskundeak, UPNek irabazten baditu, garai hobeak ez dira etorriko, baina ez baditu irabazten, zelantzan dia daude gauzako betuko diren. Orduan ez dakit hauteskundetatik zerbait onik etorriko den. Hori da problema. Baina behintzat hor, gu gara aukeratzen dugunak. Bai, baina uste kaletik presio gehiago egin behar dugu, bestela hauteskundeak alferrik izango dira. Ikusiko dugu. Mila esker Joseba etortzeagatik, eta ongi izan.